Gu beti izan dugu egun hau guregatik, baina zaharragoak izan dienetik jaso duguna, ez? Beti festak eta antolatzen dianean beti ikustezan igual utxune bat egotezala gaztiantzat igual etzaula aukero izaten, ez? Beak antolatzeko gauzak etziela duten, beti izatezala pixkaz beste antolamendu batzuk egoteziela, ez? Goizetan aurrantzat eta jolasak iteziela eta gauian izatezala kontzertutako edo bermenako unea izatezala, ez? Pixkat otu zen, pentsatuz beste ekintza batzuk ikia zaudela eunian zehar eta zentratu zen ostira bat jartzea gazte egun bezala. Hortarako biltzen gera herriko gazteak hemen gutxinez inguruan ibiltzen geranak eta pixkat hasi zen ahoz, zerbait antolatuko dugu, pixkat bazkaltzeko bilduko gara eta gure artean ezautzeko aukera izango da, azkenean ere bai izaten da gaztenetik, biltzen geran gaztenetik zarrenera igual daude 8-9 urteko aldea dago, orduan. Naiz eta pistaz izautze gehan askok, azkenean harreman eukitzeko ere ez dugu aukera izaten da, hortareko aukera izaten da. Eguna izaten da beti hasten dugu bazkaritik. Badakigu iraila dela, batzuk igual eskolan hasita daudela, unibertsitatean, igual lanean batzuk hasita daudela. Orduan, ez deguna nahi izaten da goiza igual kargatu beste ekintza batekin. Orduan, hasten gara bazkaritik. Bazkariko buelta eta solasaldia eta gero egiten duguna izaten da igual poteua joku batzukin eta gero elektrotxarangaren musikaz gozatuz jarraitzen dugu egunaz gozatzen, ez? Parranda bai, hoi naiz eta beste bigarren helburu bat izan, azkenean aprobetxatzen dugula hortarako, ez? Aixi hori aprobetxatzen dugula, ez? Bai, ausarta izango naiz, dendena kontatu